Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Iruñera etorri gara, Errotxapea auzora, eta Errotxapean gauza polita asko badire, eta horien artean ere Ene sindikatuaren egoitza bertan dago, gure Gibelkaldean. Badakizue, urriaren batean Nafarroko Ene sindikatuak kongresua burutuko du, bertan zenbait aldaketa izanen dire, eta horretarako guk egingo duguna da, bertaratu, barrura sartuko gara, eta bertan langile desberdinek kontatuko digute zertan dabiltzan, eta ze asmo duten hurrengo kongresuan. Saioaren hasieran esan bezala, hementxe gaude, Errotxapean, Nafarroako Ene sindikatuaren egoitzan, eta gurekin Felipe Txetxikia dugu, bera sindikatuko Nafarroako koordinatzailea, eta Felipe alaxe da ez, zuen egoitzan gaude, lehen ere orain dela urte batzuk etorri ginen, eta jendeak garrantzitsua da jakitea ez, badakigu zer nolako garrantzia duen nekazaritza eta abeltzaintzak gizarte osoarentzat, eta zuek hor zaudete ez, aspalditxotik urte mordoska bat, Ene sindikatuak, azkenean nekazari eta abeltzainak lanbide duin bat izateko, eta ezagit pixko bat gaien sartzeagatik, hau da zuen egoitza, Ene sindikatua nola dago pixko bat banaturik, bazaudete langilea, bazaudete baita nekazarien ordezkariak, nola izaten da pixko bat? Bueno, momentu honetan hasteko 3 bulego dauzkagu, hau, Iruñekoa, esan dezagun bulego nagusia edo egoitza nagusia, badugu beste bat Lizarran eta beste bat Tuteran. Hemen 7 lagun aritzen gara, Tuteran bat eta Lizarran beste bat. Bueno, Ene sindikatua batez ere figura garrantzitsuena afiliatua dira, ez? Azkenean beti sindikatua esaten dugu, hitz hori gustatzen zaigu, nolabait hola sortu zelako, baina bueno, azken finean enpresario txikia dira, ez? Normalean. Nekazariak ez dira langileak, ez? Sindikatu batean bezala, baizik eta haiek dira bere enpresaren jabe nolabait esateko. Orduan gu benetan, Ene benetan nekazarien asoziazio bada. Bueno, Enen funtzionamendurako bada organo desberdina daude, baina bueno, momentu honetan edo bere estatutuetan organo nagusia nolabait zuzentzen duena ejekutiba izaten da. Eta gu berriz langileak gara. Bueno, badugu perfil desberdinetako langileak gaude hemen, sindikatu edo asoziazioa izateaz gain, beste lan batzuk ere egiten ditugu, ongi etortzen zaigu sektorea ezagutzeko eta sektoreako hainbat gauzetan sakontzeko, eta momentu honetan baditugu bi proiektuak eta egiten aritzen diren bi ingenieri, gero abokatu bat ere badugu, eta lan kontratazioetan eta sektoreko batez ere langileak eta kontratatzeko norbait behar duenean, zerbizio hori ere ematen dugu. Orduan benetan badu ditugu bi atal edo bi aurpegi bezala esan dezagun. Bat sindikalgintza eta nolabait nekazarien defentsan egiten diren lan horiek eta batez ere administrazioarekin lotura hori eta gizartearekin ere bai, eta bestaldetik zerbitzuak emateko eta lan hori egiteko langile batzuk. Gutxi gora bera, laburbilduz hori da Ene. Bai. Exekutiba ipatu duzu ere, ezakit exekutiba hori zenbat pertsonaz osaturik dago, noiz izaten dira aldaketak? Bai, exekutiba estatutuen arabera 4 urtez aldatu beharko litzateke, ez da beti hori gertatu, askotan ez delako relebo hori egitea ere ez delako erresa. Momentu honetan, gure 4. kongreso edo biltzarraren, 7. kongreso edo biltzarraren atarian gaude, urriaren batean egingo da, eta horre emango da aldaketa hori. 4 urtero edo biltzar hori egiten da, eta hor aldatzen da exekutiba. Orduan, afiliatu guztia badakite, prozesu hortan ari garelako, eta hainbat bilera egin direlako, orduan urriaren batean izango dugu nolabait biltzar edo hori da nolabait esan dezagun Eneren organo nagusia, hor erabaki garrantzitsuenak hor hartzen dira. Bai, urriaren batean orduan bai edo bai erabaki desberdinak hartuko dira, eta horien artean zer izaten dira garrantzitsuenak?
Bai, urriaren batean, ez dut esan, artikan egingo dugu, hemen ondoko herri txiki bat da, eta bueno, toki proposa bilatu dugu. Bueno, prozesua hilabete batzuk lehenago hasten da. Egiten da zonaldeka, egiten dira bi bilera ronda, eta hor exekutibak prestatu ditu nolabait ponentziak edo txosten batzuk, bi txosten izaten dira. Bat, barne funtzionamentua nola izango den, eta beste bat, nekazaritza politika edo pixkat enere filosofia biltzen duen txosten bat. Hori nolabait aurkezten da afiliazio guztiari, esan, batzuk hartzen dute lan hori irakurtzeko eta horri zuzenketak egiteko edo emendakinak egiteko, emendakin horiek aurkezten dituzte, guk zabaltzen ditugu afiliazio guztiari eta botatu egiten dira. Zonalde guztiek onartzen badute emendakina hori, ponentzia nolabait txertatu behar da edo izan daitezke sakonagoak edo pixkat arinagoak ere bai. Eta zonalde guztiak ez badute botatzen, eta lau zonalde baino gehiago nolabait babesten badu zuzenketa hori, gero kongresoko egunean nolabait defendatu behar da eta botazio bat egiten da. Eta botazio ondoren, erabakitzen da nolabait ideia berri hori sartzea ponentzietan, nolabait jasotzea ideia hori. Egia esan, ponentziak mundu guztiak badakiz zer denene, eta horre nekazaritza politika hortan aldaketa handirik ere ez du ekarri kongresu honek. Bai, txertatu dira ideia berri batzuk, baina nolabait pixkat horre nolabait azpimarratu dugu, sektore honetan ere mugak behar direla. Mugak nolabait aberastasunari. Guztiok bizi behar badugu, ikusten ari gara zoritxarrez agian erronkarik handiena sektore honetan izango dela pixkat nolabait atea itxi fondo inbertsio handi hauei eta ikusten dugu sektorean sartzen ari direla, ez? Eta betiko nekazaritza, guk jarraitzen nahi genuken betiko nekazaritza hori nolabait familia arteko nekazaritza txikiagoa ez da dilela gelditu lau fondo inbertsioaren esku, ez? Ez da dilela biharko egunean lehenengo sektorea izan, jabe batzu daude hemen, jabe horiek badituzte bakoitzako langile eta sektore guztia horien esku, ez? Pixkat arrisku handiena hori ikusten dugu luzera begira eta pixkat ideia hori atera dugu kongresuan. Bai, ejekutiba edo kongresu horretan, ejekutiban taldean ere aldaketak izango dire, suposatzen du lehendakaritza, idazkaritza, zenbait kargu aldatuko direla, ez? Bai, ejekutibak, horre bada aldaketa bat, nolabait esan dizuan bi ponentzia edo bi txosten horietan, bat barne funtzionamenduko arauak dira. Piskat hori regulatzen duen txostena da. Eta hor proposatu den aldaketa da, exekutiba hori bera 10 lagunekin osatua zegoen 8 pasatzea. Ikusi da funtzionamenduan azkenean asko dela eta partizipazio ez dela hain handia izaten. Azken finean nekazaria dira, denbora kendu behar diote bere eguneroko jardunari hemen parte hartzeko eta hemen lana egiteko. Orduan ikusi da, ez dela erresa 10 lagun hortan inplikatzea. Nahiago dugu lagun gutxiago eta pixka bat hobeki funtzionatu dezaten. Normalean lehen ziren 8 bokal, presidentea eta idazkari nagusia. Orain 2 bokal jetxi ditugu, 6 izango dira eta presidentearen figura eta idazkari nagusiarenak jarraituko du. Eskatea azaltzeko agian bik jarraituko dute, aurreko exekutiban zeuden 2 lagune jarraituko dute eta beste guztiak berriak dira. Eta ja aipatzen aldugun kongresuan, ofizialki hortik aurrera ja aldaketa izanen den, baina lehendakaritzan eta idazkaritzan aldaketak baditugu ja. Bai, aurreko lehendakariak eta idazkari nagusiak utziko dute, 5 urte eman dituzte. Asmoa zen, orain dela urte bat kongresua egitea garai hontan, gutxi gora garai beretsu hontan, baina pandemia dela eta pixkat nahi genuen kongresu edo akto horrekin batera, bazkari batera antolatu, beti polita izaten da, herriberako jendea, iparraldeko jendea, bakoitza zertan ari den, eta beste giro bat sortzen da, ez, mahai baten inguruan. Orduan asmoa da bazkaria egitea, oraindik ez dugu ze norma izango den, eta pixkat zai gaude, uste dut atzo atera zirela, baina oraindik ez ditugu irakurri, uste dugu posible izango dela bazkari hori egitea. Orduan, pixkat asmoa hori da. Ez bakarri izatea prozesua bera, baizik eta gero ere, festa giroko edo lasai egoteko aukera hori ere izatea. Ja, idazkari nagusia zen izanen den badakigu, lehendakari ere, aipatzen ditugu izena jendeak jakiteko ere. Bai, ja zabaldu ditugu gure afiliatuen artean eta zonaldeka egin ditugun bilera horietan, kasu honetan
kargu kopurua eta presentatu diren jende kopurua berdina da, orduan botazioa egin beharko da, ze uste dute estatutuak hala esaten dutela, nolabait baieztatu behar da, pertsona horiek baieztatu behar dira bere karguan, eta presidentetarako, orain lehen ejekutiban zegoen Fermin Gorraiz izango da, eta idazkari nagusi berriz Patxiku Irisarri izango da, idazkari berria. Hori da, gero Patxikukin ere egonen gara, hemen dugu zuen bulegoan. Osongi, ikusten dugu, azkenean ene barruan lan asko dagoela, zu koordinatzaile zaitugu Felipe, ja urte batzu da mazkizu, esperimentatua zara, eta hor jarraitzen du, zuen borroka, egunero, azkenean, nekazari eta beltzainen papera garrantzitsua da, eta esan dugun bezala lehenu, aurrera jarraitzeko beraien ogibidean, ez? Bai, dudik gabe, sektorea oso anitza da, Nafarroak ere ematen du horretarako, bere klimagatik, bere orografiagatik edo bere oso desberdina da, beltzain bat iparraldean edo nekazari bat herriberan, baina hori ere polita da, ez? Orduan sektoreak eskatzen du dedikazioa eta pixkenaka zenbat eta urte gehiago gero eta gehiago ezagutzen duzu, ez? Eta, baina bai ere esan nahi nuke ere, ezin dugula beti sektorea hau beti gaizki dagoela, sektore honetan denetatik dago. Bada, nahiko ongi ekonomikoki ere bai, nahiko ongi dagoen jendea, eta batez ere bokazioa da, ez? Lan polita dela, guk uste gu, lan polita dela, eta hemendik animatu, gazteak ere aukera badagoela sektorean aritzeko, zuzendu beharreko hainbat gauze badira, nekazaritza politikak ere asko markatzen du, eta asko nolabait oztopatzen du batzuetan ere bai, belaunaldi aldaketa hori aurrera eraman ahal izateko, baina hortan ari gara eta uste dugu lan polita dela eta jendea batez ere gazteak animatu behar ditugu. Osongi, horrela izan dadila, jendea sektorean sartu dadila, eta zuri ere Felipe, eskerrak eman, azalpen hauek emategatik. Zue eskerrik asko eta nahi duzuenean hemen gaude. Patxiku Irisarrirekin jarraitzen dugu oraingoan, badakizu bera, etxalartarra dela eta urriaren batetik aurrera, Nafarroako ene sindikatuaren idazkari nagusia izanen da, eta holaxe da ez, Patxiku, beste kargu bat, eta ez dakit, suposatzen dute, ilusioz eta gogoz hartuko zula ez? Bai, hala da, zuk aipatu duzun bezala urritik batetik antzinera hor ejekutiba berri bat eginen da, eta hor lehendakari bezala Fermin Gorraiz eta idazkari bezala ni aurkezten naiz, hori bai, oraindik bozketa falta da, eta erran dezagun printzipioz idazkari izanen naizela, baina hori berretsi egin beharko dute ene sindikatuko afiliatuak. Bai, Felipek aipatu duen bezala, exekutibo horretan bi parte gutxo izango dire, 6 bokal lehendakaria eta idazkaria. Azkenean, lehendakaria eta idazkaria, pixka bat zuezarete gorago dauden bi personai sindikatuan, eta zuen lana garrantzitsua da, ez, pixka bat, afiliatu guztien alde, ez? Bai, hala da. Azkenean, ejekutiban hartzen dire erabaki guztiak, eta bai lehendakaria eta bai idazkariak beraien papera da, ejekutibak hartzen dituen erabaki horiek aurrera eramatea, ez? Horrek ekartzen du, egoitzan gehiago egotea, eta eguneroko horretan, lan horretan, bertan egotea, ez? Hori da pixkat izanen den gure lana eta egin beharra. Bai, gizon esperimentatua zara sektorean, kapazitate handikoa, eta Nafarroa bera, ez? Nafarroa berako nekazari eta beltzainak, azkenean izaten aldire herriberaldekoak, sakanakoak, bortzirikoak, Nafarroa oso zabala dugu, bakoitza bere berezitasunarekin, eskualde bakoitza, baina, dana dire afiliatuak eta sektore atal desberdinen alde, inbarru zuela nezuek ere, ez? Bai, hala da. Ni garai batean, igual sektorearekin gehiago lotuta egondo nintzen, gero hor izan dut bolada bat, pixkate sektoretik kanpo ibili naizela, baina bai, zuk aipatu bezala, berdin da afiliatua bortziretekoa izan edo kortesekoa. Azkenian, sindikatuaren lana da, bere afiliatuak dituzten beharrak eta
edo arazoak nolabait moldatzea edo gaia horiek behintzat Nafar gobernuaren aurrean jartzea. Orduan, bai, berdin da nongoa zaren, batzuk animaliakin arazo batzuk izaten aldituzte, bertze batzuk bertze kontu batzuk, baina hortan hariko gara bai. Bai, nekazari eta abeltzainak badakigu oso profesionala direla, garbi dute beraien lana zein den, beraien lan ongiten dute, kalitatezko produktuak ekoizten dituzte, baina beste alde batetik dago, gizartean nola dagoen. Eta gizarte nola dagoen esan nahi dut, azkenean, beraien diru irteerak edo gastuak goiti joaten dire, arazo edo arrazoi desberdinatengatik. Eta, zuek hori ikusten duzu ere, momentuan ez dela erraza nekazaritza eta abeltzaintzatik bizitzea, ez? Bai, zaila da, eta gero gainera zailtasunak areagotu egiten dira, gaur den egunean ditugun prezioekin eta ez? Guk bai konsumitzaileei bidaltzen diogun mezua izaten da, bertakoa konsumitzea, kilometro zero aditzen dugu, eta hori da, hurbilekoa konsumitzea, ez dugu horren dena ekologikoa konsumitzea, baina bai bertakoa, baina gero beste aldetikan egia da konsumitzaileak ere bere gastuak murrizterakoan batzutan janarian eta inguruan begitzen zaio prezioei. Beste aldetikan berriz, orain ikusten dugu, argian prezioa non dagoen, gure kasuan gasolare goiti doa, gasa, eta horrek mundu guztiari eragiten dio, izan nekazari, izan konsumitzaile. Orduan, alde batetik gure mezua da, bertakoa konsumitzea, eta horrek eskatzen du, batzutan, diru pixkat gehiago gastatzearena, baina bai ulertzen dugu konsumitzaileak ere, eta gu ere konsumatzaile bezala, begiratzea, eguneroko saski horretan ze sartzen dugun. Bai, ekoizleak, nekazari, abeltzainak, ekoizten duen produktu horren prezio duin bat beharko luke izan, eta askotan ez da erraza izaten balio duen prezio horretan saltzea, eta horren kontra edo hori konpensatzeko beti ere Europatik heldu diren diru laguntza horien menpe egon barra du, ez? Horrela dagoera, ez? Hala, azkenean nekazaritzan diru laguntzak pisu handia dute, batez ere pakatik etortzen den diru laguntza horiek bere garrantzia dute, eta gero egia da, zaila dela egiazki zure produktuak balio duen prezio hori jartzea, ez? Kontutan izan behar dugu hemen haunitzetan distribuzio handiak, kate handi horiek kontrolatzen dutela guztia, eta horiek markatzen dituzte prezioak, eta hortikan ateratzen da gure produktu gehiena, ez? Eta hor badago gai bat, eta da, ley de la cadena alimentaria edo zure produktuak kate horretan zer nolako pisua izan behar duen, horrekin lortu nahi dela da guk ahalik eta prezio duinak izatea guk gure produktua saltzen dugulikan, ez? Zeren gero hor, margenak joaten dire handitzen, eta tomate bat posible da guk saltzea, eta gero merkatuan edo apal batean ikustea berreuneko diferentziarekin, ez? Prezioa igota. Orduan, hor tartean badaude margen ikaragarriak, eta lege honen bitartez egin nahi dena da, margena horiek pixkat banatu eta horrekin lortzea guk nekazariak eta abeltzainak izatea prezioa ahalik eta duina, eta albaldimazen ez bizitzea edo ez behartzea subentzioetaz, baina momentu honetan hori oso zaila da. Bai, bukatzen joateko zurekin, Patxiku, idazkaritza lanetan hasten zalikan, printzipioz, kongresua berriz ere beste 4 urte pasatu arte ez da eginen, ez? Osea, gutxienez 4 urterako izanen duzu idazkaritza lan hori, ez?
Bai, 4 urteko tarteak izaten dira. Bueno, azkeneko kongresua pandemia dela eta azkeneko ejekutibo 5 urte egondu da, zeren printzipioz joan urteko urrian egin barra zen kongresua, eta bueno, hauek urte bat extra jan dute, baina bai, gure kasuan printzipioz 4 urtekoa da. Aipatu nahi dut baita ere, naiz eta idazkari bezala egonen naizen hemen, bai indartu egin nahi dugula Baztan-Malreka bidasoan gure presentzia, eta nire hasteko lana izanen da egun bat edo bi inguru haietan ibiltzea, eta gero beste 3 egunak hemen Iruñan eta imar diren edo gobernukin bilerak edo bulegoan lanean. Orduan, horixe izanen da hurrengo 4 urtetan nire egin beharra. Oso ongi Patxiku, zorterik hoberena zuri ere, badakigu gogo ere hor jarriko duzula, eta ber poliki-poliki ez, nekazari eta abeltzainak aurrera joaten jarraitzen duten, Felipek induen eskaera bezala jende gaztea sartu dei ere sektorean, guztion beharra dugu eta. Eskerrik asko eta ongi izan. Eskerrik asko zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Begoña Okinenarekin gaude, badakizue, Begoña ere aurpegi ezaguna, sindikatuaren barruan, emakume esperimentatua, abokatua, eta Begoña beti ere ez badakigu azkenean nekazaritza eta abeltzaintzan beraien ekoizpena edo produktuak izugarrizko garrantzia dutela, beraien diru-sarreran garrantzia handiena hortaz izatean nahiko lukete beraiek ere, eta zoritxarrez badakigu azkenean klimaren menpekotasun handia dela, badakigu ekoizpen guztiak ez direla berdina, batzuk intensiboak, beste batzuk estensiboak, baina zuek hor zaudetez, pixka bat nekazari eta abeltzainei laguntzeko, bai segurua direla edo zein abokatu lanetan edo zein epaiketa edo laguntza behar izan ezkero, eta batipat Begoña, zein da zure lana? Bai, sindikatuan esan duzun bezala abokatuen naiz, orduan gai juridiko eta arazo kezka zalantza kontratuak direla, edozein arazoa dagoela, edozein resoluzio, helegite jarri beharrak, eta gauza asko izaten dire, administraziotiken etortzen direnak, alde batetiken, eta gero beste batzuetan, beste nekazarien arteko liskarrak, edo arazoak, edo eguneroko bizitzak dakarren tramitazio askotan, kontratuak direla, edozein gauza horietan bizkat erreparatu, gero, jorratzen ditugun gai honetaz, oketaz, nekazaritzako kontu oketan espezializatuta gaude, orduan, gai hauek ongi jorratzen ditugun naiz, oketan jarria gaude, bai ze kontratua, bai ze legediak daudela, eta gure eguneroko lana hau izaten da, holakotan asesoratzea. Alde batetiken hori, eta gero, zuek esan duzun bezala, seguruak ere lantzen ditugu hemen, ez ni bakarrik, badugu beste lankide bat, Lizarrako bulegoan eitzen dena, Ekine, Arriaga, eta berarekin biok nekazarik behar dituzten seguro guztiak hartzen ditugu, Modu garrantzitsu batean agroseguro lantzen dugu. Agrosegurok, badakigu hor subentzionatuta daudela, seguro hauek, modu importante batekin gaina, presupuestotik urtero ateatzen diren diru kantitate batzuk seguru hauek subentzionatzera joaten dire. Subentzio hauek gabe ezinezkoa izango litzeke kasu askotan nekazarik bere gain inporte guzti horiek hartzea. Oso seguro garrestik izaten dire, gehien bat kapitala handiak aseguratzen dituztelako, askotan, esplotazioan dauden aktibo importantenak eta oso garestiak izaten dire. Nekazari edo abeltzantza batek bere
esplotazio edo ardi guztiak aseguratzen ditu, edo behiak, kasu honetan diru askokoak izaten dire, orduan dena aseguratzen du. Izaten aldu urte oso txar bat, edo istripu larri bat, eta momentu batean guztiak galtzen aldu, ez? Izaten alda ere, halako pneumonia edo gaitza handi bat, ez ustean harrapatzen zaitu eta eramaten aldizkizu, hor daukezun produzio erdi bat, ez? 4 egunetan gaina, orduan hori aseguratzea eta ongi jukitzea lasaitasun handia ematen dio nekazariari, ez? Egunero lo egiteko aukera ematen dio hola aseguratuta izatea. Bai abeltzainak, edo bai kanpoan eukitzen dituzten beste ekoizpen agrikola edo, ez? Bai direla hortikolak, herriberan, brokulia, alkatxofak eta hori dena. Gio izaten die mastik, frutalak, hori denak. Eta gero ja parte egoten dire negutegik. Horiek arrisgo gutxiegokin, hori negutegikin babestuta egoten direlako, baina izaten dituzte ere, halako ugolde handik eta hori, eta ikusten dugunez, gero eta maizago izaten diolako gauz bortitzoietan eta momentu batean gertatzen diren horiek, ez? Bai, afiliatuentzat, zuek horregotea eta berezikizu ere Begoña, baina emakume esperimentatua, lan hauetan, abokatua, seguruekin ere urte asko, konfiantza ematen die, ez azkenean badakite zuk asko edo zuek asko kontrolatzen duzuela, gauzak argia azaltzen dituzuela eta gauzak zer dagoen eta ez dagoen garbi azalduta beraiek badutela saitasun bat eta gero ere segurak ere badakite erantzuten duela azkenean, ez? Bai, bere, agroseguro dago, esan dugun bezala, subentzionatuta dago. Orduan, enesa egoten da, estadu mailan enesak subentzio handi bat ematen du, eta gero beste zati bat izaten da komunidade edo probintzi bakoitzeko gobernuk. Hemendike Nafarroak beti horre egondu da, eta gaina esfortzu handi bat egiten du urtero, seguro horiek subentzio maila berdina mantentzeko. Batzutan enesak estadu jeisten badu zerbaitengatiken edo beste krisi edo beste sektoreak laguntza gehiago behar dutelakoz, jaitsierak ere izaten dira. Orduan, Nafarroko gobernuk gutxienez beti hor saiatzen da haiek maila gutxiagoan ematen badute, beraiek hemendiken handixakoan eman eta hori mantentzea. Izan behar dut ere lan talde bat izaten dela, eta hor Nafarroko gobernu egoten da, halako lan mai talde batean, egoten da enesa, estadutik, gero agroseguron, izaten da halako pool bat edo esaten dute, ez? Nola bateko estaduko konpaini guztiak parte hartzen duten pool bada edo talde bat, gero gobernuk egoten dira, eta gero beste organizazio batzuk. Orduan, mai horretara agroseguro etortzen da, baita nekazarin errepresentanteak, UAGen eta gu, egoten da kooperatibak, eta egoten da ere konsortzio. Konsortzio ere oso importantea da aipatzea halako desastrek eta hundiak direnean eta konpainia bere gain hartzen ezin dituztenean, ez? Orduan egoten da beste konsortzio bat. Konsortzio hori konpainia guztien artean ordaintzen duten tasa batekin mantentzen da. Orduan hori ere talde hortan egoten da. Orduan nolabait esateko hor konpainiak eta hartzen dituzten erabaki horiek beti kontrolatuta egoten dira. Eta hori nekazariendako oso importantea izaten da. Zergatik, arazo handi bat izaten bada, ez dutela inoiz kanpoan edo abandonatuta utziko hor. Orduan, hori beste konpainia batzutan, beste egoeretan, esaten alduzu eta askotan entzuten da, bai, seguro pagatzen ditugu, baina gero behar dituztenean, eskua garbitu eta alde egiten dute. Agrosegurok eta beste nekazarin, beste seguro hauetan, badakigu hori ez dela gertatuko. Orduan, talde bat dagoela, hor kontrolatzen duena, eta zerbait eta halako situazio eta egoera hon bat, kanpo gelditzeko arriskue baldin bada, hori talde horrek arduratzen da, barneratzea eta nolako aukerak eman, risgo importante horiek beti kubrituta edo babestuta izan daitezen, ez? Eta orduan hori nekazarien deka oso importantea da. Esaten duten bezala, kontrola bat dagoelakoz. Bai, eta hemendikan animatu ez, behar badagoen da nekazari eta beltzain desberdinak, saio hau ikusten, eta garrantzitsua dela afiliatzea ere, izateko babes bat
sindikatuaren aldetikan, eta beste alde batetik, afiliatziaz gain ere, horrelako agroseguruak hartu ezkero, zu duzun bezala, ez gaur egunean loitea nekazarita beltzain batek lasai ez da gutxi, ez? Jakinda ez dagoela dena bere esku, ez? Eta, ikusten dugu Begoña oso jarria zaudela, gauzak ongi azaltzen dituzula, segi orain arte bezala lanean, eta, nekazarita beltzainak ere eskertuko dizute. Eskerrik asko. Zui ere bai, aukera hau emateagatik. Mila esker. Bukatzeko, aurpegi berri batekin gaude, Mikel Villabonarekin, eta Mikel, ikusten dugu ez, ene sindikatuan guztion beharra dago, eta zu ere hemen zaitugu, lanean, bulegoan, batipat Mikel, zein da zure lana sindikatuaren barruan? Hori, ni administratzaile moduan sartu nintzen pixka sindikatuan, hasieran bekario, eta gero ekainean lan eskaintza bat egin ziaten, eta orain banago, Seguridad sozialarekin lan egiten, azken finean afiliatuen kontratazioak eramaten, ez? Seguridad sozialarekin behar dutena haiek dituzten zalantzak argitzen, ez, pixkat. Bai, garrantzitsua da, ez, azkenean badakigu gaur egungo nekazarita beltzainak, beraien bakarrik askotan ezin dutela aurrera eman beraien esplotazioa edo ustiategia, eta berrezaten dela kontratu langileak kontratupean izan, eta beraien nahiko lan badute beraien eguneroko lanakin, gauza edo gai horietan kontrolatzeko edo sartzeko bezala, ez? Eta zuen laguntza ezinbesteko, ez? Bai, hori da. Gauza haientzat hau badela mundu berri bat, ez? Eta hori, eta behar dute laguntza, tramite guztiak egiteko, edo zalantza berri bat baldin badute, edo jende guztiak ez duelako inoiz kontratatu norbait, ez? Orduan hori, beti behar dute asesoria pixka bat, edo animatzeko, ez? Pixkatere haiei jende berria kontratatzeko, eta hori, eta gauza egiteko bai. Zuk ere orduan onbar duzu alde batekin afiliatuekin edo nekazarita beltzainekin, eta bestetetik eguneratua pixka batez gizarte segurantza nola dagoen, ze aldaketak egiten diren, eta badakigu egun batetik bestera gauzak aldatzen aldirela, eta informatu enbartza zu ere, ez? Bai, klaro, hori gainera duela gutxi konbenio berria sinatu egin da, eta gauzak aldatu egin dira, soldatak aldatu, kontratuak ere aldatu egin behar dira, eta hori, eguneratu behar ditugu haien gauzak ere, eta hori, haiek badukate guregan konfiantza hori eguneratu izateko eta haien gauzak ongi eramateko. Bai, hemen egoten zara normalean, Arrotxapeko bulego honetan, baina tarteka sortatzen da ateratzera kanpoa, ez? Bai, hori da, adibidez gaur badaukat bianan txarla informatibo bat, gaur egungo osasun egoerari buruz, ez? Pixkat nola afektatzen gaituen gure nekazariaren munduan eta hori pixkat nola egin behar dugu lan, ze medida edo ze neurri hartu, eta hori, guk gero hori, informazio hori pasako diogu gure afiliatu behi, kontratazioak egiteko eta haiek ere pixkat jakiteko. Bai, azkenan gauza asko dire, kontratuen barruan detaile txikiak ongin barra direnak, eta zuek hor zaudete, asesoratzeko, laguntzeko, eta behar duten zalantza guztiak argitzeko. Eskerrik asko Mikel zuri ere, eta ongi segi. Eskerrik asko bai. Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.